Emakumearen papera historiaurrean, bere gizarte eginkizunaren ikuspegiaren bilakaera. Denbora luzez, emakumearen papera historiaurrean bigarren mailakotzat jo izan da. Hala ere, azken ikerketek erakutsi dute haren eginkizuna askotarikoagoa eta garrantzitsuagoa izan zela. 20. mendearen hasierako ikuspegia. Emakumeak ugalketa eta frutu bilketara soilik mugatzen zirela uste zen. Venus irudiak ugalkotasunaren sinbolo hutsak zirela interpretatzen zen. Gizonak eza, teknologia eta gizarte antolaketan lider gisa ikusten zen. Zer diote aztarna arkeologikoek? Hezur hondakinek erakusten dute emakumeak ehizan eta beste lan batzuetan aritu zirela. Paleolitoko Venus irudiek bestelako esanahiak ere izan zitzaketela. Eta tresnak eta aztarnak ikusita taldearen ekonomian funtsezkoak izan zitezkeela. Emakumeen papera ikuspegi berria. Ehiza eta bilketan aktiboki parte hartzen zuten, ez bakarrik ugalketan. Kultura transmisioan eta landaren ezagutzan funtsezkoak ziren. Taldearen antolakuntzan eta erabakietan parte hartzen zuten. Azkenik, erritu eta espiritualtasunean rol nabarmena zuten. Genero ikuspegiaren eragina arkeologian. Genero arkeologiak aurreko interpretazioak zalantzan jarri ditu. Ehiza tresnak zituzten emakumeen hilobiak aurkitu dira. Lan banaketa ez zen hain zurruna izan, generoen arteko oreka handiagoa zegoen. Ondorioak. Historia horreko emakumea aktiboa eta funtsezkoa izan zen gizartean. Ehiza tresnak zituzten emakumeen hilobiak aurkitu dira. Lan banaketa ez zen hain zurruna izan, generoen arteko oreka handiagoa zegoen. Mendeetan zehar nagusitu den pentsamendu religioso eta kulturalaren ondorioz, oraindik bidea egin beharko da emakumea historian bere lekuan kokatzeko. Emakumeek historia horrez geroztik jasan dituzten estigmetako batzuk. Emakumea zaintzaile eta gizonaren mendeko giza. Ahalmen fisiko eta mental txikiagoaren ideia. Inpurutasunaren eta mundu mistikoaren lotura. Jabetza edo truke moneta bezala hartzea. Zorigaitzen edo gertakari negatiboen erantzule gisa hartzea. Azkenik, ugalkortasunaren eta derrigorrezko amatasunaren estigma. Emakumeek, historian zehar, estigmetatik askatzeko borrokatu dute, eta gauneren ere berdintasuna lortzeko bidea egiten jarraitzen dute. Gure papera ez du iraganak mugatzen, baizik eta gure aukerek, eta gaitasunek definitzen dute. Indarra, jakitureria eta autonomia gureak dira.